eta ez dugu balio konparaketan dirikiteko, baina, bueno, ez seinale hona da ondo da. Vale, hori da. Eta, bueno, ingenun hauek eta behasainera batera da hau, da guztetzan jurre hartu genula, igual puntu okerrenetariko batena, batera dela oso gaizki. Eta orokorren berunare gaizki atera da, eta beruna dibidez kantzerigena da. Oso gutxi moitzen nahi dira. Eta gero bestaleko dauko hau, dala behin botata gure bertan nira benediko dut gero eta joera gehiozela egarien entorriko gartzen nira benarte eta nolaskin egarien entorriko ikerketa egiten komposizio aztertzen eta ikusi genuen osagai gehienak kaltegarrik zitulan eta Baina hartutxo, la kafeinak atentzio egoten duen hauek ingo zien benaien atentzioako pentsa. Hartzen badu edari hau, ez dakit. Hortaz, onura. Eta hain dugu inkesta bat 14 eta 16 adinbitatuen artean eta elikari buruz. Eta bera ez dauz ondorio batzuk lortu izan ditugunak eta jendia banatzen gauz. Eta dia hoai ez kulpauta 14 urtekoen artean eta 16 urtekoen artean elikari. Eta beraiek guztaren percepzioari buruz, beraien elikadira buruz, gozatzen baduten, ez duten gozatzen, pentsatzen baduten ez daudela osasun batian, baina pentsa daude. Eta, bueno, ondorio batzuk batera ditugu adibidez, ikasle bakarrik eguneko behantzia zakatela osasun txar bat, eta adibidez eguneko 13 pentsatzen zuten zakatela osasun txar edo ez daudela fizikoki ondo, baina pentsa zuten. Se consume de todo mierda. Bai, W forman edo M forman da agertu. Bai, eta ez da bizkat olastu izarren distantziekin eta ikusteko desberdina da. Eta zer ikusi behar dugu, hemen ikusten dago? Bai, bietatik hemen... Bai, alde guztietatik. Bai, metikan ikusten da izarren distantzia lurrekiko eta hemen planoki nola ikusten dugun lurreti espazioeran zora plano. Dependera ere ze estazioan eta ze tokitatik ikusten dugu. Bai, M, W, variatzen du eta gero ere moratxoak txuriak dira, izarragoek txuriak dira, gero ere zeruan txuriak direlako eta honek izan nahi du energia asko dutela eta gero ere jaio berriak direlako, oso gazteak. Txuriak eta bai. Eta hau babestu gabean. Eta gero, gardaerekin egiten ari bat. Zeina da babestua, igorea babestu gabe. Bat babestua eta bestea babestu gabe. Eta denbora bat eta gero, neurtu genuen ezketasuna, temperatura eta... Babestu esatezunia zer da? Osea, zapaldua eta goztua. Bat zapaldua dana eta ez dira... Osea, moztuta dagoena eta bestea ez zain. Zeobia gauez eta gonez. Lurrana? Zer? Lurrarena? Bai.
Eta ikusi genuen, eremu babestuan, zegoela biodibertsitate gehiago eta etortzen direla polinizatzaile gehiago, ez babestuan baino. Eta gero hartu genuen lagin bat eremu bakoitzaren eta jarri genion pH-a, potasioa eta fosforoa. Eta hau da ateratzen zaiguna, urdina da eremu babestua eta gorria babestu gabe. Eta mugikorrarekin Bluetootha eta horrela konektazioa. Bluetootha, hau da aparatua. Bai, konektagailua egiten. Honekin konektatzen. Informazioa igorri. Informazioa igortzen dugu, hemen Arduino plaka dela, Arduino esaten dute, Microbot. Arduino plaka da como gure garuna. Osea, azkenean berak egiten duena da informazioa jaso, programa batzuekin eta horrela. Eta el Microbot gainean dagoena da como bere besoak, osea gure besoak. Berak egiten duena da gurpiletik konektatu eta mugitu. Azkenean Arduinoa esaten dio nora mugitzeko eta horrela, eta hori. Guk mugikorrarekin esaten diogu aurrera jateko, aurrera joan beharko nuke. Atzera, albotara, albotara. Eta horrela funtzionatzen. Gero, karkasa, hau dena, hemengoa, berdin dut zein. Baina ikusten duzunez, hainbat modelo daude, eta horrela. Bakoitza gustukoena, eta hauek guk gure eskolako artekoek egin. Guk azkenean adirazi nahi duguna da proiektu bat egiterakoa ez gea bakarrik gaia ikusi eta esan, hauek teknologikoak egin dute. Ez, azkenean proiektu bat egiterakoa denok parte hartzen dugu parte. Adibidez, kotxea montatzerakoa teknologikoak parte hartu dugu. Eta gero, programazioa eta horrela guk teknologia ez dakigunez ikatekoek egin dute. Gero, karkasa eta horrela plastikakoek. Gainera, beraiek metodo bat erabili dute materiala eta horrela ez malgastatzeko, ez kontsumatzeko. Gero botatzerakoan gure planetari ez mina egin dutena da plastilina bloke batzuekin pixkanaka plastilina bloke horiek garratu bat zer. Eta kotxearen modeloa aukeratu eta plastilinarekin pixkanaka kentzea. Gero, gorbigunera, kontenadoretan eta horrela, bota behar zen aldizkariak eta horrela jaso genuen eta kolarekin pegatu egin genuen plastilinaren gainean. Formatu eta gero plastilinak eta margotu egin genuen. Plastilina hori azkenean berrerabile egiten dugu eta material hauek ere. Gero kurtso bukaeran desmontatu egiten dugu eta hurrengo urteko ematen diogu. Azkenan ez malgastatzeko. Si no, eske material asko da eta asko kontsumitzen dute. Jarri dugula bakoitzen kopuru desberdinek eta haber zer resistentzia zeuken eta hau 110 kilogramokin puskabin da eta hau gritak intezkio baina ez da guztiz puskabin. Eta hemen zer ikusten da? Espazila, ikusteko alkilean eta... Bueno, Resistencia. eta berak
buruz eta zer eman duten osasun mentalarekin landu dugu. Lehenik eta behin interneten bilatu dugu zer diren laguntza animaliak, nori bideratuta dauden eta guzti hori, baita ze hormonak askatzen diren haiekin egotean, eta gero ja osasun mentalari buruz ikertu dugu gehiago. Eta, zenbait nerabean denimo egin diegu zenbait inkesta eta bar, eta emaitzak, atera ditugun emaitzak, dira orokorrean ez dela behar bezala hitz egiten gure gaur egungo gizartean zer bakarrik broma bat bezala hartzen da, eta hori aldatzeko edo gizarteari zerbait emateko edo aportatzeko egin dugu lan hau eta laguntzen saiatzeko. Hau da peso hidrauliko bat eta eta ura da pinturak inaztuta eta nola ura dan likido konfirma ezikoa behar du hemen iten egun presioa edatu diten da lekusetara berdin eta hor duen lortzen dugu izan behitu. Adibidez, honek iten du pintza du? Pintza, adibidez. Gorri honek igo eta jeitxe iten du. Gero berdeak eta hasiera baten iten ikun hiru maketa kartoian bidez eta aireak, hau mentzartuko non aireak, baina nola aireak garria da. Ohartu ginen ez dola ondo funtzionatzen, hori dela eta ingenon hiru maketan mix bat, digamos, eta hau da alteratzen. Eta kartoiak inen genonen, ez genon sartu gura, zete, klaro, gustitzen bada, estropeago. Eta adibidez, gora eta gira guten da baita. Eskat. Ez, arroza gundu. Ere igo geisteko aukera dauka. fruta detektore bat. Tenore horrek neurtzen du frutaren resistentzia eta bidez bidaltzen du aplikaziora eta orduan jakiten duzu zelan. Hau da batez ere baliatuta ikusmen daukaten pertsonak. Hori da, ahotsaren bidez jakiten dute zer da. Eta ondoren dauna beste proiektu bat dala, fruta hauen azpiotasunak sortzen du korronte elektriko txiki bat eta bombilla pizten da. Karo, limoia dauketa azpiotasun gehiago, orduan hemen adierazten da bezala, lau limoiekin balkoztan piztu olako led bat, eta patatak nola dauketen azpiotasun gutxigo, balkoztean piztu zazpi patatakin led bat. Eta hemen nola behar duen korronte asko ukitzea bombilla pizteko. Ez dugu lortu, baina bagenuzken gehiago bai pizteko zan. Eta egin duguna da jarri dugu daude ingurezitasun sensore bakoitza landare batean eta egin dutuna da gorde azkenan ze balioko estasuna dukat eta bada balioa 700 baino gehiago jarri dugu hola aktibatzeko ponpa eta zenan botatzeko bakoitzari errealearen bitartez. Hori guztia egin dugu Arduino batik dagoela guztian. Bai, Arduino dago wifi deskonektatua zarera eta zare berdin horretara konektatzen da bat ere, oraintzadia baina dago aplikazio bat. Eta aplikazio horretan gordetzen da datu baseko azkenengo datua, denbora guztian 5 segundu. Eta hor dugu ikusi edo temperatura edo hiruetako ezetasuna. Eta orduan ezetasuna hori egiten du ponpa hau aktibatzea eta gustatzen dena. Gero ditugu bintaka bat indikartzen dira Arduino eta bestea ponpa. Eta, orain nola zen egiten eguztia daukagun bateria bat geratzen. Eta hau daukagu eskolan berdina eta hori ikuna da bada eskalan basaka joan egiten. Azken hau da, proposamen bat, aurregutzen edo jartzeko sistema hau eskolan, azkenan domotizatorekin altzerago neozilekutan eta mugikorran bitartez edo aplikazioan ikusi ez dasuna eta testatzea berak bat. Baina txuriago Jakitzen dira 5 segundura azkenengo datua. Eta gago adibidez ez. Nahi zuenean, Formasu handiaren 3 zaren daude. Txuria.
zirkulatzeko portaera zoriak dituzte. Territorialakoa da, emeak zaintzen ditu territorio batean. Emeak lapurtze dio, bai. Bai egiaztatu behar nahi dugu. Eta gure proiektuan egia behatzen, jarrera, beraien kolorearekiko, aber nola aldatzen. Eta horretarako hainbat aparatu erabili ditugu, adibidez, hau airearen temperatura neurtzeko balio du, eta horrela jakiten dugu ea zegunetan ateratzen dien, nolakoa den airea ateratzen dien egunetan, hau sustratuaren, hau da, harriaren eta baita suhandiaren temperatura ikusteko, gero katalejoak hobeto ikusteko, eta hau distantzia neurtzen duen aparatu bat da, laser bataka, eta laserrarekin ikusten dugu ze distantzia dago, eta honekin batera ikusi behar dugu, kronometroarekin batera ikusi behar dugu zein da sugandiaren erreakzio denbora, zenbat denbora tardatzen duen alde egiten edo zutatu. Hau da guzti. Hotel bat, landarek eta horrela ondo polinizatzeko eta landarek ez jateko da horrela. Gero de bai indeu, erleek ez desagertzeko jake aiak eta arazo bat eta horren ondorioz irakentzen landare batzuk ez ezkilena eta ezin dola polinizatzen. Gero pestizidak gauekatzen landaretan eta polinizatzeko orduan aia egiten eta horrelako hori inbertiuna txillo edo telonekin dara zetatik intsektizida natural bat eskalako zentzekin batzuk itena babestu landare batzuk eta latzotika nahi gaikatze beste espezieko horre batzuk edo adibidez asierra eta hori begira temperatura ikutzen nahi da dioxidoa natural eta horrela ez deka temperatura egokita egoteko eta lekoa bilatzen hainotzak hau indeu, intsektu bakoitzen zat, marigorrikoa denez, horko sakura. Gero tximeleta, zulotxoa, marigorritza, naturalizioa hemen, da gela bakoitza da bakoitzantzako. Eta hori da egin duna. Eta intsektizia murrizteko eta erlek ez hiltzeko eta hobeto zaintzeko erlek eta hori dela horren genuen eta hori. Hemen, bingertu naranja gorriak eta gorriak dela. Hori da dena. Gero, hauin baino lehen ingenuna zen, aztertu intsektu bakoitza ze gelatxo gustatzen zezkien. Zulotxo hauek gustatzen zezkile erle bakartiak. 3 gela hauek, erle bakartientzako. Hau da mantirra religiosantzako. Hau da marigorrinkoa. Hau da bakoitzantzako gelatxoa deka.